Interesatzen zaigula uste duzu egunero jaten duzunaren argazkiak ikustea. Zertan egiten gaitu pertsona hobe gimnasiotik irantezko kamisetetan igotzen duzun argazkiak. Zein balio transmititu nahi dituzu gaur egun arrokeria ez dago gaizki ikusia. Areago, ia ez dugu besterik egiten. Selfiegintzak ondoratu gaitu. Instagram bihurtu zaigu 2.0 ispilu. Operatzen ditugulako bularrak, aurpegiak eta niak. Orain, inorrez dago lodiegi edo argalegi. Argazki on batek balio baitu, zarauzko etxe bate baino desentez gehiago. Niaren urrezko aroan bizi gara. Eta ikaragarri gustatzen zaigu zein guapo gauden esatea. Selfieak eten gabe egitea. Lehen horrela zebilena lagunik gabe geldituko zen. Herriko arroa izango zen, herriko babua. Baina orain iritsi gara arrokeria gauzarik normal eta egin beharrekoena izatera. Gu benetan garenarekin zerikusi gutxi duten pertsoneiak sortzen eta sinesten ari gara. Norbaite galdetuz gero benetan nor garen pertsonaia hura garela esaten amaituko dugu azkenean. Gu benetaz garenaz lotxatuta.